Ni naiz Gerardo Romano, eta, 2001an, iparraldea jo nintzen, bizitzea. Jon Ander García naiz, eta 2008an jo nintzen. Atxiloketako arriskuan nengoen, eta hartu nuen erabakia iparraldea joateko bizitzea. 2007an Loiolako prozesua apurtu zen, eta PSOEko gobernuak kriston sarekadak eta kriston errepresioa zabaldu zuen gehien bat gazteen kontra. Orduan atxiloketa batzuk egon ziren, eta nire buruan arriskuan ikusi nuen, eta erabaki nuen alde egitea eta iparraldera jutea bizitzera. Garai horietan zen, Aznar jauna hasi zen ilegalizazio guztiarekin, eta garai oso nire ustez oso gogorra izan zen, egunkariak itxi zuten, eta orduan nire anaiari atxilotu zuten, eta hortik 3 hilabetera hartu nuen erabakia iparraldea joatea. Ni nengoen lanean amnistian aldeko mugimenduan, eta arrisku horien esan nion nengoen pres, torturatua izatea, eta hori erabakia hartu nituen iparraldea joateko. Han teorian ez neukan arazorik, eta asmoa nuen bizitza lasaia egitea, eta hori izan zen. Badakigu Estatu Espainolan atxiloketak inkomunikazioa dakarrela, inkomunikazioa torturak inkulpazioak, eta inkulpazioak espetxera. Eta hori ikusita, erabaki nuen iparraldera jutea bizitzera, eta han bizitza publikoa eta normala egitea, eta horretan egon gara, han lanean, han lagunekin, eta nahiko bizitza normalizatua. Alde horretatik ez dugu eduki zorionez arazoak, eta hori hango harrerarekin esker lortu dugu bizitza normalizatua izatea, eta lana bilatu, eta tartekatzen duzu, ez? Familia mantentzen duzu, lagunak, orduan babes hori oso garrantzitsua da. Azkenean zure herriarekin lotura mantentzea, informazioa, baina baita ere egin behar dela da han bizitzatera. Osea, hango jendearekin erlazionatu, eta azkenean Euskal Herrian jarraitzen duzu. Orduan hor euskaldunak daude, eta hango jendea beti laguntzeko prest dago. Zorionez, gure egoerarekin normalizatua izatea laguntzen da, eta harremanak mantentzen duzu, ez duzu arazorik, kanpoan, hemengo familiaekin eta harremanak mantentzeko, eta muga dago, baina hurbil gaude, ez da, orduan Euskal Herrian jarraitzen dugu, eta hori laguntzen du gure kasuan, laguntzen du harremanak mantentzeko. Azkenean, ez? Iez egin behar duzunean, momentu batzuk bakartasunean zaude, eta hori denbora ematen zaitu asko pentsatzeko, buelta asko emateko, eta nik adibide konkreturik ez daukat, baina momentu batzuetan zaila da. Ikusten duzu zure burua hor, eta aurrera atera behar zara. Eta azkenean, babesarekin eta aurrera ateratzen zara, baina momentu zaila, gutxienez, bizi izan ditut, eta baina horrela da bizitza eta aurrera jarraitu behar da. Hori Jolanda, momentu batzuetan hartu behar duzu erabaki batzuk, eta gogorra dira, baina pasa atzeko egoerarekin eta aurrera egin behar dugu eta plante egin. Nire ustez ez merezi du, ez berdina da bizitza eta hori, baina interesgarria eta alde horretatik ezin duzu damutu. Argi dago alde egiten duzunean dela hemen konpromiso politiko bat hartu duzulako, eta konpromiso hori ara eraman zaitu, baina beste jende bati espetxera, sasira edo hilerrira. Azkenean damutu ez, borroka horra eraman gaitu, eta hori da. Mantentzen duzu askatasuna, eta beste lekutan, baina gure kasu honetan, nire ustez, alde horretatik gu privilegiatua gara, alde horretatik, eta gutxienez ez dugu gure bizitza normalizatuta izan da, eta
baina ezin dugu ahaztu, hori daude hor jende mordo bat, olako egoera ezin du bizi. Orduan klandestinitatean, sasian dago, ez dute torkizunik eta, sobre la marcha bizitzen dira. Azkenean, ez, prozesu bat dago edo konponbiderako bide bat, eta horretan gure aportazio txikia egiteko eta laguntzeko, horretara etorri gara, eta azkenean, ez dakit nola saldu, baina ez, konponbiderako beste urrats txikia, baina horretan jarraitzeko. Nabarmendu behar da baita ere, daudela oraindik hankide batzuk, beren egoera nahiko kaskarragoa dela, euroaginduak dituztelako, paperirik gabe, lana aurkitzeko zailtasunak eta jende horrek oraindik han daudela eta lagundu behar zaiela eta konpondu behar dela. Nire ustez dira, hurrengo pausoak eman behar duenak eta azkar egin behar duena hori, egoera hori normalizatu eta, ezin dugu ahaztu, kontinente pilotan oraindik daude lagun pilo arazoarekin eta deportazioen egoera eta hortik daudena hemendik milaka kilometrora konpundu behar da egoera hori. Orduan argi dago, estatu frantsesa eta espainolak pausoak hasi behar dira ematea. Egia da, bizitza oso gogorra da eta orduan bai ematen da, bizitzarako osasun aldetik eta alderretatik kriston arazoak daude eta urgente da, kaso batzuk konpondu behar dira bere egoera eta normalizatu. Eta indarra bidaltzea espetxean dauden lagun guztiei eta iesean dauden guztiei ere gure babesa eta beraiek etorri arte lanean jarraitu behar dugu. Ezin dugu gelditu eta hori pauso milaka egin behar dira oraindik. Eta